Niretzat euskara ikastea izan da altxor bat eta ikerkuntza ikaragarria izan da prozesua edo ikasteko prozesua, bai. Niretzat euskara ez da bakarrik, ez da komunikatzeko tresna bakarrik, baizik eta modu bat edo izan da modu bat nire nortasuna aurkitzea, bai. Orduan euskarak edo euskara ikasteak dena eman dit eta ni horren arira ahalegina egin dut altxor hori deskubritzeko, bai, eta hori pixkanaka eta lortzen ari naiz, bai. Orduan, nire ustez, ibilbide hori grinaz egin behar da, bai, pasioarekin egin behar da, eta ez da inposizioa ikusita edo obligazioa ikusita, baizik eta erronka bat, erronka pertsona da, aurkikuntza eta gero bidearen bukaeran aurkituko dugu gure altxorra, eta hori da komunikatzeko gai izatea, euskal kulturara hurbiltzea eta horren arira zenbat gauza deskubritzea, eta gauza horiek zoriontasuna ematen du.